indusketak egiten ari dira Arrankudia gasoion, guda zibileko burdinesiaren arrastoak lurpetik ateratzeko. Oindala hilabete batzuk, gugaz kontaktu egin zuten, burdinesiko aztarna hauek nolabait rekuperatzeko edo, eta, bueno, hau pasaden apriletik edo lantzen joan gara, eta oin pues, induzketa arkeologiko bat egiten gauz, ba, burdinesiko haun nolabait asentamiento de ametralladora deitzen dan egitura hau, ba, udalerriko biztan lentsako pues, nolabait hori rekuperatzeko edo. Lehenengo pausoa hori induzketa arkeologiko bat egitea da, geure objektibo printzipala zera da, nolabait egitura guzti hau plantan ondo ikustea da, eta ea nola, nola eraiki zuten ondo dokumentatzea edo. Eta gero, induzketakin ostean, udaletxeak nahi duena da nolabait hori, seinale batzuk jarri, eta holan ba, biztanleria nolabait jakiteko zer gertatu zan hemen noin dela pues, apenas larogeta bat urte. Hirugarren eguna da hemen gaudela eta lehendik eta behin nolabait kobertura vegetala kendu ostean aurkitzen ari garena zera da. Gudaren, bueno, Bilbo jauzi ostean urrengo urteetan jendeak ez zeukan ezebez eta orduan egin zutena zera egitura hauek hartu eta nolabait bolatu guztiak barruan zeuden burdina eta beste gauza batzuetan aprobetxatzeko. Orduan orain txebertan aurkitu duguna zera da egituraren nolabait kolapsoa edo derrumbea ikusten ari gara. Eta hemen pues nere lankideak ba hori kentzen, gero uste duguna da azpikaldean ja hemen egon zen jendea nolabait zapaltzen zuen zoruak aurkitza ea bertan zerbait eguneroko bizitza horren aztarna baten bat ea aurkitzen ditugun.